Denbora ez da erreala, ilusio bat da. Iragana, oraina, etorkizuna aurrenkera, guk geu sortutako marko bat da. Bizitzari zentzua ematen diona, denbora erreka bat balitz bezala ulertzen dugulako, etengabeko jario bat, aurrerantz garamatzana. Gure buruan denborak ordena du, pausu bat bestearen ondotik. Denborak iraupen bat du, ekintzen arteko periodo neurgarria. Denboran, oraina bakarrik da erreala, badena. Baina Einsteinen errelatibitatearen teorian oinarrituta, zenbait filosofok defendatzen duten bloke unibertsoaren hipotesiaren arabera, iragana, oraina eta etorkizuna simultaneoki existitzen dira. Modelo honen arabera, iragana, oraina eta etorkizuna berdina dira. Hau da, zu jaio zinen eguna, oraina eta hemendiko 20 urtera egingo duzuna, denak batera existitzen dira oraintxe bertan. Denboraren esperientzia, aipatu dugun jario hori, gure ekintzen eta gertakarien esperientzian oinarrituta sortzen dugu, eta artifiziala da. Liburu bat irakurtzen dugunean bezala. Orrialde guztiak existitzen dira simultaneoki, baina historia orrialdez orrialde baino ezin dugu bizi. Honek guztiak beldurra ematen du. Destinoa existitzen da. Auto askatasuna dugu, egiten dugunak inporta du. Zientzialari zenbaitek oso argi du.